Ni esan duna, Ana Galarraga naiz, eta zientzia kazetaria naiz. Ezagutze dituzue kazetariak adibidez, kiroletakoak. Esate dutela realak zenbat gol sartu ditun eta olako gauzak, bai. Eta beste batzuk dira politikako kazetariak, un rollo, baietz? Hoxe. Bai, ni naiz zientzia kazetaria, horrek esan nahi du, zientzian eta teknologian gertatzen dian gauzataz enteratzen naizela, eta gaina elkarrizketak egiten dizkiet zientzialariei jakiteko zertan dabiltzan eta behaiek kontatzen dizkiate. Ezagutzen dezu ezuek zientzialariren bat? Bai, zein nolakoa da zuk ezagutzen dezuna? Zure osoa, zeiten du? Ez dakizu baina zientzialaria da, ikertu iten ditu gauzak, edo? Zerbait iten du. Bai, hori da. Eta zuke bai ezagutzen dezu, zein? Ama! Eta zertan iten du lana? Ez baina oso lan polita, baietz? Oso nekatuta etortzen da? Batzutan, bai. Ikusten dezu, zientzialariak ez dira jende arrotza, baten osoa, bestian ama, jende normala da normalian. Ze danak eze, danak ez dira normalak. Nik ezagutu duten bitxienak izena du Marikalambre. Balakizu zein dan. Bai? Bai, badakizu zein dan? Nik ere zein zan. Eta ben junitzan liburutegira eta ikusi nun neska bat, rara, sekan higia hola puntan, baina ez ni bezala hola puntago, eta luze-luzia, hola horila, eta izan ikusten bideo batanak konzentratuta. Eta bideoa zan, hau jarriko mesedez bideoa. Bideo txiki. And I have a mirror here so I can kind of watch what I'm doing. Marikalambre alda? It's away from you. Ez. And you try and catch Zein it da? as you can. Then I just work Astronauta the bada? ladder Zei daite? through to the ends of my hair. Ia garbitzen nahi da. Bota du ura, ikusi dezuetan tatxo batzu nola atera dian. And squirt it One shampoo. also on the scalp. Just a little bit. And rub it in. Deitu. Again, kind of working it out to the ends. And sometimes I'll actually take my comb to help Horraztu work it iten all the du. way to the ends. And I like to take my towel while I have the shampoo Lehortuko du. in there and just kind of work. Ikusi aldezue, zergatik dakaia horrela, Marikalambrek bezala dana, galtzen duzu dana dakizu, klaro, osoak, zango zizun. Zergatik? Ene ba, haitu aldezue. Dao espazioan. Konturatu altzate zuek espazioan zeola. Bai, hori dano konturatu zeate, baiet. Eta handauzak flotatu iten dute. Ez dauka kamiseta espaziokoa daolako barruan sartuta. Kanpora atera berko balu orduan bai. Jantzi bat berezi jantzi behar du, bestela? Bestela hilingo zen. Baina ontzilan barruan babestuta dago, baietz? Bai, zu nahi dezu izan astronauta? Ez! Nik bai, zuek, zu bai. Zein nahi du izan astronauta? Zuk dendaria nahi dezu izan, diru asko irabazteko. Bai, ez da? Eta gaina zelan polita jendiakin eta, Ni bai nahi dut, eta nahi dut ikusi zarrak eta ilargia gertutik eta jun, ez dakit imaginatu, Saturnongo eraztunen tartera eta... Teleskopia da ikusteko, baina nire jun. Ikusten da. Baina ez da erresa, nik usten nun, Marikalambreken nahiko zula izan astronauta. Eta bakizu ez erantzun zian. Ez. Ez zula astronauta izan nahi. Oso interesgarria iruditzen zitzaiola, baina ez zala bat ere erresa astronauta izatia eta hangoian eta ez ziala hain ondo bizi. Bueno, dutxature ikusi ezue, gu hobeto dutxatzea erreso, ez da? Ikasi berdia hizkuntza pila ba, gauza pila ikasi behar da, baina gu ikasteko prez gaude, ez da? Hoixe ba. Bueno, batzuk altxa dezu eskua, eta gero bukaeran berriro galetuko dut. Zeinen nahi duen izan astronauta. Eta igual kuadrilla handi bat juntatuko gea, potia jarri, eta igual aiatuko zaigu. Espaziontzio bat erosteko, norbait konbentzitzeko aina. Ikusiko dugu. Kontua da, Marikalambrek nahi kontatu ziala. Estatu Batuetatik espaziora juntza lehenengo astronautaren historia. Eta hori entzun da gero esan nun, bai dala zaila astronauta izatea. Bakizu ezin zan? Ez, nik enun ezagutzen, Izenazun Alan Shepard. Beitu.
Ni nahi Alan Shepard. Ha! Alan Shepard zuekin. Estatu batuarra naiz, osea, pixka txulito, bale? Hola, arro xamarra. Eta normalare bada, zen ni naiz, estatu batuetan jende pila bizia, Donosti baino askoz gehiago, Euskal Herria baino askoz gehiago. Jende pila bat. Eta hoi edanan artean, zein aukeratuko espaziora juteko lehenengo aldiz? Ni. Osea, que normala pixkat, hola, arro eotia. Eta alaxe, iritsi zitzaionen espaziontzian juteko lehenengo eguna, hola etorri zan. Arro. Bai? Hola, buru atente, bularra puztuta, eta irriparria, belarritik belarrira. Eta jendiak argazkiak, Antxe jarri zan, prest? Eta atzian, zeuden ingeniariak. Ingeniariak kontrolatzen dute dana ondo jutia. Eta horiek lurrian gelditzen dira, baina lurretik operazio guztia zuzentzen dute, bai. Orduan esan zioten. Hau aspaldi izan, orduan nola makinakin, nola pixkatu. Alan, prest! Zantzun Alanek, bai, prest. Ana beretokian, ondo. Ba, orduan, atzera kontaketarekin azteragoaz, bost! Lagun nimerdia zu, Bost! Itxoin! Pixalarri jakat. Zue gertatzen zaizue, justu autobusian sartu gertzatela zateizuela, igual, andereñoako, maixuak. Guen komunea, guen autobusen goaz, egurasuak etxetik ateratzakoan. Guen komunea, kotxean atera berdeu. Jute zate? Ez. Eta gero kotxean sartu eta ze gertatzea? Hoixe gertatu zitzaion. Eta gaina nola urduri zeon, ba normala baietz. Eta esan zion, txin, pixain, eta banator. Alan, ezin da, hau ja martxan dakau. Bueno, baina hemengo komunia ningoet. Ez dota komunik. Nola ikozu pixa, hemen ez da komunik. Eta orduan nin pixa kaltzetan inorrez da konturatuko. Jo, bangaltzetan ez, elotxa ez. Ez, zantzun, aguantaukot. Bale, segi, nik aguantaukot, orduan. Jarraitu dugu. Lau! Venga, 3, 2, 1, eta bagoaz! Bagoaz, gora. Eta zer zitzaion Alani, emozioakin, raketan, pixa intzun. Ezin parre, behaietzion grazikanin, aizue danoi gertatzen zaigu. Ba hori gertau zitzaion, Alani, etzun bat ere disfrutatu. Hani bilizan lurrai bueltak zan osurrutira joan. Etzan bidaia luzia izan, horrenekoa zan, aizue, probatzeko zan. Baina, pentsa ikusiko zitunan, ilargia, eta izarrak, eta satelitiak, eta igual kometa bate bai. Eta etzun gozatu? Universo paralelo, baizea, hementxe gelitu zan, lurrai bueltaka, hola, baina, ez. Hementxe bertan. Eta iritsi zanian bera, zueko atzezaten nola sartu zan guatzen, hola, buru atente eta bularra puztu eta irriparriakin, hola, bai. Ba, jetxi zan, han zeuden, kazetaria danak zai. Eta etorri zan hola buru makur, lotxatuta, hola, zorbaldako iskurtuta, ikeia malkual, hola, neharrez, lotxatuta. Gontzan da esan ziren ingeniariei, aizue, hola, zerretu nintzen, aizue, ez da hau posible. Hain beste ingeniari pila, eta hain teknologia aurreratua, eta komuna ez eukitzia hemen espaziontzian. Ai, Alan, baina ez da hain erresa, komuna jartzia, ze klaro. Ze gertatzen da espazioan? Ez da hola, zer ez dago? Ura bai. Zer ez dago? Gravitatia ez do. Eta orduan pixeite balimadu Alanek, ze gertatuko da pixakin? Claro. Eta kakamok orduak? Claro. Ez da hain erresa. Orduan urrengo urtetan, esan zioten Alani, arrazoia daukazu. Poltsa batetan sartzia igual, hor punteri honakin eta gero azkar ritxita. Hola pixka komplikatuare izan laike.
beste zerbait pentsatu zuten, poltsa ez. Ze jarri zieten astronautei handik aurrea? Hoixe, pardela jarri zieten. Eta urtia pasa zituzten, pardelak jazten jantzian azpitik. Klaro, eta gero, dana ondo bildu eta lurrea. Eta gaur egun ja aurreratu dira gauzak, eta badaukate komuna. Bakizuen nolakoan? Badaka hemen, aspiradora bat. Hola, xurgagailua. Ordan, pixatak egiteko eseri bertzea ondo, tapatu ondo zulua, eta iten dezunian pixatakaka, itegu. Eta dana bildu itegu. Eta pixa, aprobetxatu iten da, eta horrekin iten da, ura, ura badao. Zure pixanare, hortxe do. Eta kaka, itegu hola, zampa, eta gero lehioti botatzeu. Ez. Baina bota itegu, Eta antxe, espazioan, desegiten da. Bai? Osea, pixkat hobetu dia gauzak, baina arrazoia zeukan Mari Kalambrek errexare ez da astronauta izatea. Alare gu animatuko gea, ez da? Zaiatuko gea? Ez, ja, dana ikuguntzaizu eia gogua. Inorrek ez du nerekin etorri nahi. Zuk hasieratik etzen du nahi. Bueno, oso interesantia izan laikeze. Han gauzak ez dute funtzionatzen lurrian bezala. Eta lurrian gauza apasionantia gertatzeia. Harrigarriak. Tan, hangoian, imaginau. Klaro, bai. Hori gertatu laik, eta gertatu laik ondartzan bainatzen aizeala olatu handi batek, eramatia eta bale batek jatiazu, hori ere gertatu laik, Gauza asko gertatu laizke. Guk ikusiko deu, ze gertatzen dan hemen munduan, esperimentu batzuk ingo ditugu, jakiteko nola gertatzeian gauzak hemen. Ez espazioan, baizik eta hemen, ze hemen oso gauza harrigarria gertatzeia. Eta jakiteko hemen nola funtzionatzen duten, espaziora juten geaneak ore, baina pixkat entrenatuta gaudet, ja buruai bueltak amaten hazia, bale? Ingo ditugu, esperimentuak? Hemen ekarri eta maiketakoa. Indarra hartzeko. Ez da maiketakoa. Da, esperimentuak iteko behar detena. Behar det. Zer dau? Ura. Hemen? Ur gehiago. Hori ura zan orduan? Ez dakigu. Pixa, hemen. Karta batzuk. Hau zer da? Gatza. A ver. Bai. Elo, beste baso bat. Bai, polita, Bai. Hemen, zer da askat? Zer da hau? Plastilina. Txotxa eta txampon txiki bat. Bai, hobeto ikusteko hemen gertatzen dana. Bale, ondo ikustezu. Egila, behitu ze ondo. Ze ondo iten dituen gauzak, Eskerrik asko. Oso ondo. Hemen ordulari bat, hau niretzako da, jakiteko, nola guazen. Bale. Hau zer da, baldakizue? Arrantzan zeinek iteu? Aitak ite aldu. Bai. Saria ez, hau da, pita. Baina saria badaukat. Beitu. Hau da, sare pusketa bat. Hemen goma bat, hemen txotxa gehiago, eta hemen sare pusketa bat ikustezu. Bai, beitu da saria. Ze saria zeukitzen ditu, zulotxoa baietz. Ze horrela harrapatzea arraiak eta ura hemen dijuten da baietz. Horregatik, honek ere zulua dauzka ikusten dezue. Bai? Nola da, zulatuta dana zulua dauzka? Klaro, hor ikusten da zoragarri, bitu. Bai, saria. Saria eta hau pita. Pita, hemen amua jartzen da, eta, bai, horrela. Arrantzan ingo aldeu ba. Zuek ustezu arrantzan ingo deula? Ez, txukun ibiliko gea, bale? Bai, hoxe. Hemen barruan ez, baina oso urrutira jungabe, Hau zer da? Hau gaina kartoizkoa dia. Oen bak, izuen, nola plastikoa ez dan komeni, plastikoa berren, kartoizkoak hauek, gomazkoak. Ez dituzte asmatu beste erabatekoak.
Arroxak, ni gorriak ekarri ditut. Bai? A ber. Argilan kontua izango da. Gero puztutakoan ikusiko, nolako ikusten. Bai? Bai, magenta da kolore hau, magenta. Hola izen hau, bai. Hau zer da? Pintza. Eta hau? Poltsa bat. Dakigu zer doan, dendari jai etorriko zaio hau ondo. Txampona gordetzeko. Eta, ontzi bat, kitxo, jazta, hau da dana. Oso ondo, honekin ingo ditu, esperimenta, zeba gauza. Kaldera bat. Hemen moiera jute zeatenian, eta ikusten dituzue txalupak, ez da, egurrezkoak flotatu iten dute. Eta ikusten dituzue itxasontziak burdinezkoak, eta flotatu iten dute. Paperezkoak ez, bai, hombre. Bustitze balima da, baina paperezkoa bai. Kontua da. Zergatik egurra zuek botatze balima ezue adibidez. Imaginatu hau dela Donostiko moia, bale? Eta botatze balima deu makil bat, makila zeiteu? Flotau. Eta botatze balima deu burdin posketa bat, ondoratu iten da, ezta? Ikusten da ondo, ez? Txampona kunda ondora, eta makila flotatzen gelditzen da. Orduan, txalupa egurrezkoa flotatu iten du, bai, klaro, egurrezkoa alako, eta burdinezkoak, zergatik ez du flotatzen? Zergatik ez da ondoratzen? Pixatzen du asko, bai, eta itxasontzi batek ez du asko pixatzen? Eta ez da juten ondora? Plastilina zeiteu? Ondoratu iten da, ez? Flotatu iteu? Bai? Ui, ez du flotatzen. Igual poliki jo jarrita, poliki jarriko, bale? A ver... ez du flotatzen. Ez du flotatzen? Igual honek bai. Igual ez da zerekin da honegina. Igual beste zerbait badao. Adibidez, pixua, bila berdin pixatzeko. Hau bila berdin pixatzeko, ez da pixa. Ahondilla, ez, ahondilla. Bai? Igual, zer ikusia dauka itxurakin. Ingo deu prueba? Emango dio itxasontzi itxura? Bai? Bai, arroxa, pizkat arroxa bada, beste arroxago da. Zulotxo badauka. Tapatu ingo du, holaxe. Jarriko dugu hemen? Bai, berriro zulua, mekatxiz buztin data. Ez du flotatuko? Ui, bamatu baietz. Abitu, zulotikan sartzen da ura. Hobeto ingo dugu. Ingo dugu bestearekin. Honekin. Hau, lehorrago da. Ni guztitzen nahi naiz, baina badakaten mentrapua. Gero gotako izutura. Bale. Zure bai, konforme. Bueno, kanpo atera eta uste teurila idula, eta bestela ingo du bihar, lasai hori, guztire bali badezue, flotatu iteu. Orduan kontua zertzan, aplastatzia ez da? Bai, eta jartzu bali madio txampona, bitu alare baitare flotatzeu. Itxasontziak bezala. Zein da orduan kontua? Balima daukagu pelota. Indarra gura goran ziten du hemendik. Toki batian makarrik. Eta balima daukagu xapala, itxasontzi itxurakin, indarra iten du gorantza askoz toki gehiago dauka, indarra iteko. Ikusten dezue? Hemen hau dana daka indarra iteko, eta hemen bakarrik. Bai? Eta horregatik hone flotatu iten du, eta honek ez, eta bilak dira material berdina, eta bilak pixatzen dute berdin. Zer gauzak, Zaten izuenik, gauza harrigarri gertatzen jala, hemen lurrian, baietz, espaziora jungabe. Beste gauza bat neiko harrigarria, nire bintzatala irutze zaizuek esango jasue. Adibidez, imaginatu. Hemen daukagu ura, ez da? Beti ingo du, venga. Holax. Eta gravitatia zitzein deuleno. Nik horrela botatze bali madetura, eroringo da. Bai. Zuek uste dezue, hola, tapoia jarriko banillo eskuakin tapatzen bali madet, orduan ez, baina ondo tapatu behar da, nik ezakit ondo tapatuko beten. Eroringo zei pixka. A ber, ondo tapatu dut. Baiet, indarra iten dut, indarra ondila, Zuek uste dezue, nire eskuak adina indarri indlezakela karta batek adibidez, karta xistrin batek.
Bai? Honek? Bueno, haue bai. Ze haue beira, hauek superheroiak ekarri ditu, espada. Ze bestela edozein kartakin igual ez. Ordura, aukeratuko dugu indartxu bat. Hulk. Hau da Hulk. Hau da? Ez. Hau da Abomination. Bueno, baina antzekoa da. Bitu, hau. Hau da. Abitu, hau da. Hulk. Guzi, ebe jartu. Hulk. Baiga. Hulkekin ingo deu. Txuzia da ba, ez dakit. Igual beste batekin. Spiderman. Bitu, hau. Helicat. Nik nezkau nahi dezuzuk. Bai, honekin. Hone balaka indarra, honi eusteko. Nola ez, hone bai, ikusiko zue. Prueba ingo deu, bale? Ingo deu prueba. Venga, jarriko te ben, Pues ez da, zerrez, karta bada. Jarriko te ben, emango jo vuelta. Ba, bi, ta iru, hop. Oso ondo, ba uste, txalo. Nola txalo? Eskuak endu berdet. Ai, hauen bai! Txalo? Ai, ba! Epa! Bai, klaro gero. Zein da hau? Helicat! Una, indartxu hau, Hulk bezala! Hulk! Igual. Ez, imagina Hulkek ezin dula. Igual deu. Trampaitia dakate. Ne balimaken, a ber, bat, bita. Honeke, bai. Ondo, Hulk, ondo. Bezala pixka gaizki geldituko zare. Ondo. Bau, igual batzuk ezagutzen zenuten, baiet. Bai. Aber hau ezagutzen dezuen. Hone dauka tapoia. Jarrita dauka goindik. Buelta mate baiot? Ez da eroritzen. Ez du txaloi merezi honek, ez. Eta, tapoiak endo. Ze ondo itxideten, zenbat indarrin berzen, ondo. Eta jartzen badet, sare bat, zulua dazkala, zulotatik eroringo da, ez da? Nola ezet? Zulua dazkata. Zuak izu. Gordeko aliazu sekretua. Ondo, zuek asko dakizue. Zulua daka, ikusi. Beitu. Gero zango jazu. Beitu, zulua dazka ikuste zue? Ez da eroritzen ura? O bai, ez da eroritzen. Zuk esate zue ez, botako izut? Orduan eroritzen alda, bai o ez? Nola ezet? Botako izut? Bai, zeinena da? Badauk? Bai, badakat. Bota. Ai, baina zein, etzan eroritzen eta? Eroritzen da, ez zeinena izure berura. Zuk? Biarriko du eurila. Bueno, bai, zulua dazka, ura eroriten da. Bai! Oi, fresko, baiet. Beru baita hube gaina, osea, ez da ezer gertatzen. Buelta bago jo. Eta zer? Ara, eta guai ze gertau da? Ikusten zuk arrazoi. Txalo? Ze gertatu da? Trampa indeu, zulua tapatu inditugu. Ez da trampa, ze beira. Ez da trampa, beitu. Beitu, Ze gertatzen da? Guain beitu, Olaite dut, teroringoa. Hop, guain ez. Ze gertatzen da orduan? Bat dana ez talita da honian urakin, urak beak, heldu iteio zariai eta osatzen du, zulotxo guztiak betetzen ditu. Eta tapoi bat bezala gelditzen da. Oreka hori puskatze badeu, adibidez horrela, orduan ura eroritzen da, eta berriro zuzen jartze bat, ondo. Ze gauza harrigarria gertatzean, bai, eta buena zan, Hala ba, listo. Ona. Hau dana, Hau dana urakin eta lurrian. Aigea asko ikasten espaziora juten geaneako. Zei, aigea pentsatzen nola dian gauzak, eta... Jo, zu
dezuen nahi nerekin etorri, Baizpare, egan nola egingo deune, ikusiko deu. A ber, etorri bilok, zue bilok. Bai, zue bilok. Ia komentzitzen zaituztean. Etorri, zu hemen, eta zuk ez dezu nahi? Bai, nahi dezu. Kemen goituzu. Ez du importike, galtzerdiak nahi bigilaik hemen. Bueno, bitartien guazingo gara, bai. Tuko pita. Zu bezalian jarriko zea. Bai? Nola izena dezue? Nora eta zuk? Nora eta Arane. Nora eta Arane oso izen polita dia astronautentzako. Baldakizue guaindikan neskaik ez dela iritsi jargira. Guk dakagu izatia lehenengoak. Olarez. Joen eskak. Benetan, Oi. Zue pizka buru gorra zate, Txakurra junda espaziora, baina ez da jun ilargira. Emakumiak espaziora, baina ilargira bat bera ere ez. Venga, animatu, gu jutegea. Ziston polita izango, gaina saltokata. Beitu, zuke eltsuko dezu, hemen. Bai? Dingo du koetia. Bale? Naino? Ari bat, edo zein arirekin laike. Nik hau lantokitik alen apurtuet. Aztelenian bueltatu inberkoet. Bestela esango, non da pita. Azuk eloko dezu hemen? Arrantzatzen. Arrantzatzen ez. Nik iten den lana, esan deten bezala, zientzia kontua kontatzen, eta zientzialari jai, eta ikertzaiei elkarrizketak egiten. Gu dauzkagu gauza pila bat, jakingo bazen, no? Han, almazenian, zenba gauza dauden. Nun ibiltzeko? Hori da, ileia ez dolekuik. Bai, puztu ingo dugu. Hori dago uste liburu. Hori dago liburu horretan gauza asko daude. Bai, badago. Guaraterako hori zegan. Gehiago puztutze bali madet, imaginau. Bai, lertu ingoa, ona dia, hauek saiatu naiz erosten onak, Bestela batzutan, bai benetan. Eta hau, jarriko dugu orduan, gogoratzen nola pintza batek arrieten, hemen dakat, jak. Zein emate jo bildurra? Bai, ez lertuko maitia. Ez. Eta arrisko alimado esango izut belarria tapatzeko baina, ke ba? Ez, gaur ez egingo eserrez, lertzeko modukoa. Ez, filatu nerekin, filatu. Eta hemen ingo dugu gure koetia, altxa gora, ondo ikusteko danak. Bueno, enbestere ez, alta zehazun, eska, zuz. Horrela, ze polita zelo, Bai, ez. Horrelakoak. Ai ba, eta gero horrekin eskulanak eta egiten ditu. Bai, adibidez opariak eta biltzeko eta, Polita. Neire guztaz izkitolako gauzak. Holaxe jarriko da hemen. Bai, zuk uste? Ingo aldo? Bueno. Bale. Zenbatu ingo dugu? Leheno bezala, venga. 5, 4, 3, 2, 1, azkatu? Ala, erdira joan lehi jun. Ezakindik ilargira jatuko gehan, eskerrik asko. Noa jau gehagu, Australiara eola. Australia gutxi gora bera. Ezakit, ilargira ez behintzat. Bueno, ba ikuste dezue, holakoa dia esperimentuak. Baina globoak ingauza gehiago egin lehizke. Jak egaldi hau etzaigun atera hain txukuna. Beste egaldi bat ingo dugu, bale? Eta jarriko ditugu egan eta ikutu gabe elektrizitatearen bitartez ez dut behar laguntzak, baina laguntzak bali eta akordatuko naiz.
Globo bila jonez. Amen. Zema laguntzaia, osak, ez dezuen erekin etorri nahi espaziontzia, baina hemen bai, bueno, ondo, jarrera ona daukazue, ondo. Denborakin komentzituko zaio, zein nahi du? Zuk bai, ikusten, gero eta jende gehiago. Bukaerako darak. Ez da lertuko, Bildurra ematen die hemen batzui. Ordu nola utziko dugu. Eta zeingo dugu honekin, sortuko dugu elektrizitatea. Baina ez duola ingo. Ze hemen zer da ordun? Ze uste dezu edaula, jaz izate susmatzen zer? Ez. Bai. Baina zu esatiare, desde luego, esango jo. Nolakoa dia? Konfeti? Ez de botako. Egan jarriko deu. Bale? Eta nola jarriko deu egan? Hoxe? Adibidez? Zure aman ikertzaileak emango digu hemen elektrizitate pixka. Nahi despeinatu. Bai, hori da. Beitu nola azkazu jaia, guatxe, beitu. Ara. Ikusten lezu nola iten duten dantzan. Bai? Ba, hori da zuek elektrika xamarra zeatela, Aizue, zuek ikotu zibili berko da, Ondo, aizue, txalo. Txalo hemen. Zenbat elektrizitate. Ta orduan, ja, ikusi dezue, zenbat gauza inditugun, eta ja bukatu ingo deu. Baina, ja, badakigu gauza nola funtzionatzen duten, pixkat, esperimentuen bitartez badaukagula ikertzia, bai? Azkeneko ingo deu? Bai. Bale. Itxoin, ez ezintza etorri meitia, ze bestela danok ez geha sartzen, bai? Gorde ingo dut. Hau niretzako. Gero mango. Beitu. Inditugun esperimentu guztitan, materialak eta erabilitugu, elektrizitatea sortu deu, eta guan ingo deu, erreakzio bat. Erreakzio kimikotan, nahazte bali madituzu, bi gauza, 3. bat sortzen da, bale? Hasta el suelo reakzionatuko du. Guain honek reakzionatuko du, hasta el techo. Bueno, hainbeste ez. Ez gaitezen pasa, igual honeaino. Que exagerada. Beitu. Nik ekarri ditut guante batzuk. Amen bat. Ba, hau, berpiztu ingo deu, eta aio esango dizue, bale? Zikustezu, dago hemen pixka potxito, bezala. Eta ingo deu, erreakzio baten bitartez, agurtu ingo zaitue. Hau zertzan? Ospina, etzan astronautan pixa. Ez. Ospina zan usaiagatik antzen batena. Bai, indezue. Bai, ez da? Hola, eskularruakin? Ez. Ba, ikusi. Aber guza zeizuen. Ze hau bitu gaixo hau, dauden potxito. Hola, erorita dana. Horrela ingo alda. Zure pixkat exagerada, zure nere kuadrillak basea. Otako jogola pixkat, hau zer da? Orduan zuebak, izu zer da? Bikarbonatua. Eta zeitegu ospinakin? Zuke badaukazu? Hoixe, eta zeiten da honekin? Zeiteu. Erreakzionatu eta ze sortzen da? Gaza. Bai? Funtzionatu kaldo. Bai. Guazen ikustea, iten du noez. Bitu. Aio! Indu. Ba, holaxe, guai zein dator nerekin espaziora? Sartuko algea espazio zian.
Ani pizzinak nahi de gainea, Posible ala, pizzinan, ez. Claro, ez dakau pizzinan beharrik, badaukagu itia igeri jana, nahi dian. Claro. Bueno, eskerrik asko, hau izan da, Ana. Eskerrik asko zuri, Ana.